Arratsaldeon, autoritate akademiko, errektore eta koordinatzaileok, hezkuntza sailburu jauna, unibertsitate politikako sailburu ordea, udaletako alkate-alkatesak, ikasleoi, irakasle, jaun-andreok, ongi etorri ekintza akademiko honetara. Bienvenidos a este acto académico de entrega de diplomas. Ezer baino lehen, sentitzen dugu atzerapena eta eskerrik asko zuen pasentziagatik. Gaurkoan, 2024-2025 ikasturtean, gradu, master eta doktoregoko ikasketak amaitu zenituztela ospatuko dugu. Guztira, 580 titulatu zarete. Al igual que en cursos anteriores, este año os hemos organizado una celebración para la entrega del merecido diploma con la esperanza de que os pueda generar un pequeño y bonito recuerdo. Zuetako askok, ondo baino hobeto ezagutzen duzue Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoa. Beste batzuk ordea, ez horrenbeste. Por eso, nos gustaría comenzar este acto con un pequeño vídeo sobre nuestra actividad. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa 1953 urtean sortu zen, eta 80 urteko ibilbide luze honetan, 38.000 ikasle baino gehiagok burutu dituzte ikasketa teknikoak gurekin. Gure misioa gizartea eraldatzea da, eta horretarako pertsonak prestatzen ditugu zientzia eta teknologiaren alorrean. Modu honetan, enpresa sare eta komunitate lehiakorragoa eraikitzen ari gara. Gizarte aurreratuago baterantz doan gizartea. Helburu hori lortzeko, 3 ardatzetan oinarritzen gara. Hezkuntza arautuan, ikerketa eta transferentzian eta etengabeko prestakuntzan. Hezkuntza arautuan zenbait mailatako titulazio teknologikoak eskaintzen ditugu. Kalitate zigilu ugari dituztenak. Eredu praktikoan oinarritzen dira eta enpresen beharretara guztiz lerrokatuak daude. Horren erakusgarri da, inoiz izan dugun ikasle kopuru altuena daukagula momentu honetan. Ikerketa eta transferentziak ere indar handia du Goi Eskola Politeknikoan. Gure ikerketa taldeen bitartez gertu-gertuko kolaborazioa daukagu erakunde publiko eta enpresekin. Hori horrela, haien berrikuntza estrategiarako agente garrantzitsua kontsideratzen gaituzte, baita talentu gaztea identifikatu eta erakartzeko ere. Horregatik, gure irakaslegoak ikerketa eta transferentziako proiektuetarako duen dedikazioa unibertsitateen artean altuenetarikoa da. Hori gutxi balitz, gaur egun merkatuan dauden profesionalen bidelagun ere bagara. Ezagutzak aktualizatzea ezinbestekoa da, eta gure profesionalentzako programei esker lan merkatuko pertsonak tendentzia eta behar berrietarako prestatzen ditugu. 3 aktibitate hauekin gizartea eraldatzeko gure misioa lortzen dugu. Baina, nola egiten dugu hori? Lurraldean zehar ditugun 4 kampusetan, punta-puntako instalakuntza eta ekipamentuekin. Industria sarearen kolaborazioarekin eta 470 pertsonako talde konprometituaren lanari esker. Harro gaude, zuek guztiak, ikasle zein familiak, gure proiektu kooperatibo honen partaide izan zaretelako. Eskerrik asko Mondragon Unibertsitateko ereduan sinestu izanagatik. Etorkizunean ere, gure ateak irekita izango dituzue. Orain, unibertsitateko ordezkariak estenatokira etortzera gonbidatuko ditut aurkezpen labur bat egitera. Igo daitezela mesedez, Carlos García, koordinatzaile orokorra, koordinador general, eta Nekane Errasti, koordinatzaile akademikoa, koordinadora akademika. Igo mesedez, Nekane eta Carlos. Atxaldeon, guztioi. Plazer bat, beste urte betez, kursa aljabregia beteta ikustea, eta zuedanok berriro hemen gurekin izatea. Eskerrik asko gaurkoan gure gonbitea onartzeagatik, zuedanok eta zuekin gaurkoan etorri zaizkizuen lagun eta senitartekoak. Nekane Errasti naiz, ingenieritzako koordinatzailea Mondragon Goi Eskola Politeknikoan. Gaur, Jonek esaten zigun bezala, 24 ikasturtean ikasketa bukatu zenituzten gradu, master eta doktore berriek zuen diploma jasoko duzue. Diploma hori zuen etorkizunean, zuen ibilbide profesionalean mugarri garrantzitsu bat izatea nahiko genuke gaurkoan. Gurekin bizi izan dituzuen urteotan, ikasketa esperientzia izan dezue,
Eta espero dugu ikasketa esperientzia horrek zuengan, zein bat laga izana. Bai, pebeleak diela, San Pankrazio eguna, atzo ospatu gendun San Pankrazio eguna, azterketa, kontrol puntuak, klaseak, praktikak, dual programa, enpresako esperientzia guzti hori hor dago, eta zuen motxilatan hor daramazue. Eta espero dugu mendik eta urte batzuetara atzera begiratzen dozuenean berriro be, irrifar batekin gogoratzea gurekin emandako denbora hori. Jakin badakigu, eta hori da gure sinismena, kalitatezko hezkuntza jaso duzuela, eta horren alde lan egiten jarraitzen dugu. Baina hori ez dugu bakarrik izaten. Lanbidek urtero kaleratzen duen txostenari begiratzen baldin badiogu, gradu eta masterreko titulatuen kasuan, okupazio tasa 87%koa da, eta 100%koa doktoreen kasuan. Enpleo doituari begiratzen baldin badiogu aldiz, 189an gaude. Hau da, ikasitakoa eta egiten dugun lanen arteko matxino doiketa hori 189koa da. Jakina da, Mondragon Unibertsitatea eta Goi Eskolaren kasuan, gure ereduan dual esperientziak zeresan handia duela. Eta hortan irmoki zeinitzen dugu, zuen ikasketa prozesuan oso berazgarria dan hortan. Baina egia da izan da, ez dugula segula neurtu horren inpakto zuzena, aurten arte. Aurten azterketa bat egin dugu eta ikusi dugu benetan ze alde dagoen dual ereduan aritu dien eta ez dienen arten. Eta alde hori 5%koa da laneratze datueri begiratzen baldin badiegu, datu positiboa. Bestetikan rankina daude, gu ez gara oso rankin zaleak esaten den bezala, baina badago referentziako rankin bat beti erabiltzen deuna. Multirank rankina hain zuzen ere. Rankin honen arabera, Mondragon Unibertsitatea 10. posizioan dago estatu mailako unibertsitate onenen artean. Eta bikaintasun kalifikazioa lortu du bai enpresa ikerkuntzan, gure ezaugarri badana, eta baita ere gure ikasleek inguruko enpresetan egiten duten ekarpenean bere. Gaur, harro gaude, 580 titulatu deitu ditugu gaurko ontara, zuen diploma jasotzera. Argi daukagu, enpresek besoak zabalik jasoko zaituztetela, edo zaituztela dagoeneko, nozik hainbat kasutan. Eta horrekin lortzen dugu gure misioa, gizarte hobeago bat eraikitzea, eta zuen kontribuzioa hortxe egitea. Seguimos creciendo año tras año, hablamos de números récord, veíamos en el vídeo, pero queremos seguir creciendo. Hoy por hoy tenemos una oferta académica de 10 grados y 10 másteres, pero queremos seguir evolucionando, creciendo. En ese sentido, un titular, ¿no? Para el año 27-28 estamos trabajando en novedades y quisiera destacar que queremos abrir una línea, vamos a adaptar nuestras titulaciones para que los estudiantes procedentes de ciclos formativos tengan un itinerario directo en el que puedan obtener los grados en ingeniería que ofrece Mondragon Universitatea en 3 años. Queremos y necesitamos seguir atrayendo y formando talento. Y a eso nos dedicamos todos los días. ¿Para qué? Para hacer más competitivas las empresas y, en definitiva, nuestra sociedad. Creo que es interesante e importante también destacar que hoy el 30% de las personas que recogen su título sois chicas, ¿vale? Es de destacar, sois muchas, no tantas como quisiéramos. Sois ejemplo de personas que han arrancado, que han iniciado su carrera en un itinerario técnico. No son tantas. Tenéis que ser ejemplo y referente de las futuras generaciones. O sea que eutsi horri eta zorionak. Diploma zaratago, diploma garrantzitsua da, eta zuen itorkezunean garrantzitsua izango da, noski baietz, baina jarrerak, bizitza, lana, nola aurre egiten dio zuen horrek ere garrantzi gehiago dauka. Aurreko baten entzuten nion Toni Nadali, dala, Rafa Nadal, tenis jokalariaren entrenatzaile eta osaba, eta arek esaten zonez, gauzak ondo egiteak ez dituela arrakasta bermatzen, baina ondo ez egiteak porrota ia ziurtatzen du. Decía que hace unos días escuchaba a Toni Nadal en un vídeo, no es de ahora, es de hace un tiempo, ¿no? Este es el entrenador y tío del tenista de Rafa Nadal, y decía que hacer las cosas bien no siempre asegura el éxito. Por supuesto que hay otros factores, como la oportunidad, la suerte, estar en el momento adecuado, en el día adecuado, ¿no? Pero el no hacerlas bien, sin embargo, casi garantiza el fracaso. Puestos a elegir, vamos a hacerlas bien, ¿no? ¿Os parece? Eskerrik asko, Mondragon Unibertsitatea hautatzeagatik, zuen bide lagun izateko. Zorionak danoi bihotz-bihotzez, gozatu gaurko eguna eta aurretik daukazuen otarkizun oparoa ere. Eskerrik asko.
Honekin hitza pasatzen diot Carlos Garziari, eskolako koordinatzaile orokorra. Eskerrik asko, Nekane. Nekanek esan duen bezala, gaur elkartzen gara ospakizun garrantzitsu batian, ospakizun eder batian, berezia. Gaur jasotzen duzue, urte askoko lanaren fruitua, zuen diploma, eguna interesgarria polita zuentzat, baita nola ez zuen familientzat, eta baita guretzat, Mondragon Unibertsitateko langile guztientzat, irakasleok eta ez irakasleok. Guretzat ere, gaurko eguna, diploma banaketa da, hori lan askoko fruitua, saria, eta horregatik etortzen gara denok, irakasle eta langile pilo bat, errekonozimendu hori egitera. Bueno, por mi parte voy a intentar focalizarme en un par de mensajes, aprovechar un poquito el día de hoy pues para compartir con vosotros pues un par de cositas casi de organización interna de la organización de la que formáis parte. Muchos de vosotros pues ya lleváis un montón de años en la escuela, en Mondragon Universitatea. El que menos, un par de ellos, la mayoría por encima de 4. Incluso algunos habrá que lleven 10 o incluso alguno más, si sumáramos grado, máster, doctorado. Por supuesto, ya sabéis que sois parte del proyecto. De hecho, lo sois desde el principio. Sabéis, aunque igual cuando entráis con 18 años o jóvenes no sois muy conscientes, que sois socios de Mondragon Goi Eskola Politeknikoa José María Arizmendiarrieta Sociedad Cooperativa. Es importante saber que sois socios. Detentáis 1/3 del poder en la Asamblea General, que es donde nos juntamos todos los socios, y también en los órganos más importantes, como puede ser el Consejo Rector. En el Consejo Rector de la escuela participan 4 representantes del alumnado, 4 alumnos, del total de 12. Sabéis que somos, por tanto, una universidad cooperativa. En esa universidad cooperativa, otro tercio de los socios pues, son los propios trabajadores. El 93% de los trabajadores de la escuela son socios de la cooperativa. 4 de cada 5 de carácter indefinido. La quinta persona, está en fase de integración, cuando está entrando en la cooperativa. Nosotros le damos mucha importancia al trabajo digno. Lo promovemos no solo de cara afuera, sino también lo intentamos movilizar, dinamizar, en la medida de lo posible dentro, sabiendo que nuestra condición de ser de iniciativa social y sin ánimo de lucro pues nos condiciona. Y por último, el tercer tercio del poder de la cooperativa, pues probablemente sepáis que lo tienen las empresas socias colaboradoras de Mondragon Goi Eskola Politeknikoa, que son en su mayor parte empresas cooperativas de Mondragon Corporación, de la Corporación Mondragon, aunque hay también algunas cooperativas y no cooperativas externas. Esas empresas participan no solo en la gestión, sino que participan en lo que sucede dentro de la escuela, la cantidad de cosas que os ha mencionado Nekane. En concreto, su aportación se traduce en recursos para fomentar, para realizar inversiones en equipamiento tecnológico. Este curso 25-26 vamos a hacer un récord más en inversiones. Vamos a invertir en equipamiento por encima de los 4 millones de euros. Es mucho dinero. Eso nos permite tener unos laboratorios y talleres muy bien equipados y hacer mejor nuestras actividades. Me gustaría, por tanto, aprovechar el momento para agradecer a estas empresas socias colaboradoras su aportación en el proyecto de escuela. El segundo mensaje en el que me gustaría transmitir algo y aprovechar este momento de balance para transmitiros alguna idea tiene que ver con nuestra propia organización interna, la de los trabajadores. Ahora me centro en los trabajadores y en concreto me voy a centrar en lo que sería casi nuestra mano de obra directa, que son el profesorado. El profesorado de la escuela en concreto dedica prioritariamente su tiempo a la formación, en concreto de los jóvenes, es decir, de vosotros, es nuestra primera misión, lo tenemos muy interiorizado, pero ahí se va el 40% de nuestro tiempo. Un 10% se va en formación continua o reglada en formación profesional, porque tenemos una formación profesional pequeñita, bueno, no tan pequeñita, por encima de 300 alumnos, y el resto, el 50%, se nos va a partes iguales, actividades de investigación y transferencia.
Realizar investigación nos permite proyectarnos en el futuro, realizar transferencia nos permite estar cerca de las empresas, lo mismo que la formación continua. Ese acercamiento con las empresas lo intentamos traducir en el día a día en las actividades docentes. Es un modelo muy exigente, muy diferencial. Si alguno encuentra en vuestro recorrido por el mundo alguna universidad que tenga un modelo parecido, decídmelo, porque siempre estamos buscando referentes. Es un modelo distinto realmente. Requiere un compromiso grandísimo por parte de todos los trabajadores de la escuela, pero redunda en unos resultados en términos de formación, yo diría que, francamente, muy buenos. Vale. Eta horrekin bukatzen dut nire bi mezu nagusiak. Como iréis viendo, y un poco resultado pues, realmente de este esfuerzo, de esta dedicación, no tengo la menor duda de que sois reconocibles, ¿no? Ya tenemos cierta experiencia nosotros también y sois reconocibles, vais a ser reconocibles. De alguna manera, en nuestra vida, el recorrido, lo que ha dejado en nuestra vida el haber pasado por la escuela va a hacer que tengamos algunas señas de identidad que tienen que ver mucho con pues, la facilidad para trabajar en equipo, para tener proyectos compartidos, para apostar por una mejora de la sociedad, que seguramente pues, lo iréis notando en vuestro recorrido profesional. Bukatzen dut. Benetan harro gaude ez, zuek hemen ikusteagatik. Guretzat, esandakua, hau da lan askoko fruitua, eta bakarrik gelditzen zaigu, zorionak ematea, eta Arizmendiarrietak esaten zuen bezala, gomendio bat, ez? Aurrera, beti aurrera. Eta honekin, gure zatia bukatutzat emango genuke, ez? Nekane? Bai, eskerrik asko eta disfrutatu. Eskerrik asko, Carlos eta Nekane. Jarraian, Juan Ignacio Pérez Iglesiasi, Eusko Jaurlaritzako Zientzia, Unibertsitate eta Berrikuntzako sailburuari eskatuko diogu eszenatokira igotzeko ekintza akademikoari hasiera eman diezaion. Ahora, invitamos a Juan Ignacio Pérez Iglesias, consejero de Ciencia, Universidades e Innovación del Gobierno Vasco, a que suba al escenario y dé apertura a este acto académico. Errektore jauna, herri agintariok, ikasleok, jaun-andreok, arratsalde on. Urte baten buruan hemen berriro ere, areto hau gainezka ikusita, beterik ikusita, benetan da pozgarria. Hasiko naiz sorionak ematen, ezin ninteke bestela hasi, ez? Sorionak titulu hartuko duzuen guztioi. Soriontzeko modukoa delako, onaino heldu zarete, egin duzuen lanaren ondorioz, egin duzuen aleginaren ondorioz, eta arrakasta izan duzue lan horrekin, horregatik lehenengo eta behin sorionak. Baina sorionak ez ditut bakarrik, ez dizkizuet zuei bakarrik eman nahi, ikasleei eman nahi, zeuen zenitartekoei ere eman nahi izkie sorionak. Zeuen lorpena, neurri handi batean, haien lorpena ere baita, zenitartekoen lorpena baita. Eta sorionak eta eskerrak, nik oso ondo dakit, unibertsitatean dauden ikasleen familiak oso garrantzitsuak direla. Erabateko laguntza ematen dutelako, babesa ematen dutelako. Eta sorionak eta eskerrak aldi berean, Mondragon Unibertsitateari, Goi Eskola Politeknikoari, eta Goi Eskola Politekniko horretan jarduten diren pertsona guztiei, haien alegina ere oso garrantzitsua delako, oso importantea delako. Eta hau zinez esate dizuet. Jakina, honekin ez dut bukatuko, ez naiz konformatuko hemen sorion mezuak zabaltzearekin eta eskerrak zabaltzearekin, eskerrak ematearekin, ez? Baliatu nahi dut egoera hau, eskaintzen zaidan aukera hau, gogoeta labur bat egiteko.
Normalaen bezala, bueno, zuek nik baino asko hobeto dakizue, nolako izan den zeuen ibilbidea, eta nik baino hobeto dakizue lortu duzuenaren garrantzia. Baina nik kanpotik beste ikuspegi bat daukat, eta ikuspegi hori uste dut objektiboagoa dela. Eta objektibotasun hori aldarrikatu nahi dut orain azalpen hau ematerakoan. Unibertsitatean ikasi duzue, unibertsitate titulu bat lortu duzue. Unibertsitatean ikasteak ez da edonon ikastea bezalakoa. Unibertsitatean ikasten dutenek dituzten irakasleak desberdinak dira. Desberdinak dira, gehienetan eta neurri handi batean ikerketa jarduera egiten dutelako. Ikerketa oso importantea da. Hemen aipatu da, hemen ikusi dugun azalpen honetan ikerketari buruz mintzatu zaizkigu, ez? Zergatik da importantea, zergatik egiten da ikerketa unibertsitate batean? Ikerketa egiten da arrazoi batengatik, horrek ematen dielako irakaslei, beren materiari buruzko, irakasten duten materiari buruzko ikuspegi kritikoa. Eta ikuspegi kritiko hori gero transmititzen dietelako euren ikaslei. Hori oso importantea da, ikuspegi kritiko hori ezinbestekoa delako, ikasi duten materiaren ahuleziak eta indarguneak ezagutzeko. Eta modurik onena delako, gero aurrean aurki daitezken arazoei, aurre egiteko eta arazo horiek konpontzeko. Mondragon Unibertsitatean hau importantea da, beste unibertsitateetan importantea den bezala. Baina Mondragon Unibertsitatean eta Goi Eskola Politeknikoan bada beste ezaugarri bat, hemen ere aipatu dena, eta hori ere oso importantea da. Bertan irakasten duten irakasle, ez dakit guztiek, ala gehienek, uste du guztiek, badute bere jardueraren parte bat enpresetan egiten dutena. Eta enpresaren esperientzia, eskarmentua daukatenak. Horrek ere begirada kritiko ematen dio irakasleari. Beraz, hor bi osagai horiek konbinatzen dira eta ikuspuntu horretatik oso aberasgarria da. Hemen esan da, eredu hau oso ona dela desberdina eta esan da, eta exigentea. Ez daukat zalantza izpirik. Oso eredu exigentea da. Eta emaitza hemen dago. Eta emaitza zenbakietara baldin bagoaz, ikaragarria da. Mondragon Unibertsitateak dituen emaitzak izugarri onak dira. Joan den urtean, orain komentatzeak mereziztuen arrazoengatik, izan nuen Mondragon Unibertsitatearen eta zehazki Goi Eskola Politeknikoaren emaitza akademikoak baloratzeko eta beste unibertsitatekoekin erkatzeko aukera. Arrakasta tasa eta errendimendu tasa, da, zuek ikasleek gainditutako kredituen proportzioa, matrikulatutako kredituekiko eta azterketetan etxamina egindako kredituetako ikaragarri handiak dira. Nik ez dut uste handiagorik dagoenik. Horrek esan nahi du alde batetik, irakaskuntza lana hemen eta ikasketa lana zeuena oso ona izan dela, eta hori ez da bakarrik zeuen irakasle onak direlako, hori ere bada, jakina, zeuen motivazioa ere handia izan delako. Zeuen motivazioa handirik gabe ezin zenezaketelako horrelako emaitzik lortu. Hori ere bada zoriontzeko arrazoia. Beraz, nik uste dut kontuan hartzen baldin baditugu faktori guzti hauek, zuek hau guztia gogoan eduki behar duzue. Eta pozik egon behar duzue, Mondragon Unibertsitatean eta Eskola Politeknikoan ikasi duzuelako. Horrek emango dizuelako, etorkizunari begira, zaudeten lekuan zaudetela, zaudeten lanean, ari zaretela, aurre egingo diozuen arazoi erronkei, arrakasta eukitzeko probabilitatea beste askorena baino handiagoa izatea. Resumo lo que he dicho en castellano. Creo que es un privilegio, creo que habéis disfrutado el privilegio de estudiar y obtener vuestros títulos primero en una universidad. En las universidades se practica, como se ha dicho aquí, docencia, es lógico, hay que preparar al alumnado que se matricula,
investigación y transferencia. ¿Por qué digo que es importante, primero, hablar en términos de universidad? Porque quienes trabajan en la universidad, el profesorado que trabaja en la universidad, además de docencia y en este caso además de actividades de transferencia, investiga. Y la investigación proporciona al profesorado la mirada crítica sobre la materia que imparte, que le permite conocer las debilidades y las fortalezas de lo que imparte. Y esto lo transmite al alumnado. En este caso, además, se combina con que el profesorado también tiene experiencia de, por un lado, transferencia, también trabajar con y en empresas. Y esta es otra fuente de mirada crítica, de una naturaleza diferente, porque tiene más que ver con la resolución de problemas concretos, pero también proporciona esa visión que, combinada con la otra, combinada con la práctica investigadora, contribuyen a proporcionar al alumnado las mejores herramientas intelectuales posibles para afrontar los desafíos con los que se va a encontrar a lo largo de su trayectoria profesional. Desde la perspectiva del Gobierno al que represento, es una verdadera satisfacción saber que esto es así, poder conocer esos datos y tener la absoluta seguridad de que quienes os habéis formado en esta universidad vais a hacer una contribución significativa y muy valiosa al progreso de nuestro país. Y simplemente por eso os quiero dar las gracias a todos vosotros y felicitaros. Eskerrik asko eta zorionak berriro. Eskerrik asko, Juan Ignacio. Carlos, ahora invitamos a que se acerquen al escenario a Vicente Hacha, rector de Mondragón Unibertsitatea, Iker Alberdi, presidente de Mondragón Goi Eskola Politeknikoa y vicepresidente y director general de la División de Construcción de la Corporación Mondragón, Xavier Aizpurua, viceconsejero de Política de Universidades, Xavier Lertxundi, alcalde de Hernani, Maider Morras, alcaldesa de Arrasate, y Adur Esenarro, alcalde de Ordizia. Vamos a proceder con el primer reconocimiento de los titulados y tituladas y lo hacemos comenzando con los nuevos doctores de Mondragón Unibertsitatea. Pero en primer lugar, invitamos a que se acerque al escenario Leire Elorza Azpiazu para que nos cuente y nos explique cómo ha vivido esta etapa doctoral. Torri Leire. Atxalde on danoi eta lehenik eta behin zorionak. Gaur lorpen polit bat ospatzeko egune da. Tesisa defendio ondoren, lagun on batek akordarazi zin deskantzo txiki bat hartzeko. Atzea betu eta indeko landana balorau eta ospatzeko denbori hartzeko. Gradu, master o doktoretza baten helburutako bat bukatzie da, eta ez doaztu errorrekin, eta igual garrantzitsunare bai. Bukaera aiatze geanin ordie, joeria daukeu zeiun, urrengo pausoa salto iteko. Denbora luzez buru neukideuen une horta aiau gehala aztezaku. Eta batzuk esango igual garrantzitsuna bidea dela, eta bai, horire ala da. Baina onartu behar da, pisu hori gainetik entze deunien, sekulegoko lasaitasune eta postasune emateuela. Eta gaur hori ospatzeko egune da. Itzalditxa hau emateko proposamena jaso nonin, nire erantzune, aurten doktoretzien erekin batea bukaude ben beste edo zeinak ekien nahi zonula izen zan. Obeintzet, bineka ekie, baina ikuste usten bezala bakarrik nau hemen. Eta nik ez esaten ez dakitenez, ba hoxe, hemen txena. Beste behin, publikoki lekua hartzen. Eta egitxe zan, azken aldixen emakumie gaztie eta doktoretzie eiken eotearen o bukau berri eukitzearen, askotan tokauzat, nire lana partekatzeko publikoki lekue hartzie. Eta aukera hoxetan, bai etxesatetan bakoitzien, aurtengo emakumeak zientzian, azteko ekintzen garaia zientzian eta berdintasunean, mainguru nertentzun idea batekin akordatzen naiz. Emakumeak zientzian eta teknologian gaudela erakusteko eraikonena, espazizu hartzie da. Hau da, aukeri sortzean nien, bizipenak elkarbanatzeko itzaldi o maingurutan parte hartzea animatzie. O bestela, eindeko lanak erakusteko lehiaketata aurkeztie.
naiz eta gure iritziz igual ez izen hortako murukuek. Hala pentsau arren, ez da ber zerebrito bat izetie doktoretza bat bukatzeko. Gustoko desun gai bat eukitzie eta lan etxeko gogue berdie doktoretzie bukaera aiau alizeteko. Eta, frustrazio judatzen jakitie, kritika jasotzen jakitie, ideak ondo adieraztie, hori danare bai, gauza asko die. Baina garrantzitsuna motivazio pixket behintzet eukitzie da. Azken finien, zientzia ekarpen arrunt askoz beteta dago. Eta doktorega izeanien ekien lanak, artikuluek, konferentzisek, ez die dauden ikerketa ikonenak izango, baina aletxue hor dago. Beste danak bezala, doktoretza ikasketa bide bat da. Bai akademiko eta bai pertsonala. Gora bera askokin, oez, tesi bakoitze uniko eta propisue baita. Eta bateze oso pertsonala. Baina enuke esan gordie, bide bakartixe danik. Oez nik ikusi ditutan kasutan behintzet. Hortxe daude beti, zure zuzendaixek zugiatzeko, lankidike bai, LIP, Dual, GBL eta MBL eiken dabiltzenak azteke, beha izen jakintziekin laguntzeko prest. Hau ezinbestekue da, bateze, nire kasun bezala, ingeniera mekanikie izen da, elektrizidade investigatzea sartze basea. Eta tesi erdixe, esperimentaletan oinarretxe balin ba. Eta enuke nahi aztu ez da Patriziakin. Ez dakit nola moldauko ginen, gai administratibukin zugabe. Eta nola ez, lanetik erten dakun hor daun zare pertsonal hori. Bakoitzek bere era moldauteko famili, lagun eta bikote hoixek. Askotan esatea, tesi bat, montaina rosa bat dela, eta zuek zeate egan ertetzie ekiditeuen segurtasun barria. Zuedanoi eskerrik asko bihotzez, prozesuen ezinbesteko parte zeate. Eta bukatzeko, lehen gortin hemen espitxe emantzunetako baten hitzek gustauko zitatzie. Inspirazio bezala pasau ziben eta asko gustau ziten. Ez da ber, dana argi eta garbi eukitzie aurrea aiken segitzeko. Batzuten, nahikue da presente eotie, ingurun daudenetatik ikisten segitzie, eta oraindik ez dakigunan aurrian jakin mine ez galtzia. Zorionak danoi eta luzau gaurko ospakizune berdan beste. Zorionak eta eskerrik asko, Leire. Ahora invitamos a que se acerque al escenario a José Manuel Abete, responsable del programa de doctorado en Ingeniería Aplicada, para que vaya nombrando a los recién titulados del programa de doctorado. Etorri mesedez, José Manuel. Bueno, antes de nada, dar la enhorabuena, zorionak, a las nuevas doctoras y a los nuevos doctores. Y sus nombres son Borja Alberdi Eswain, Maite Couto Ortega, Eneko Inchausti Arbaiza, Kion Mendiola Ramos, Icharo Suquía Mendizábal y Leire Elorza Azpiazu. Zorionak, denoi. Lehen txanda, Industria Ingenietzako masterreko titulatuena izango da. Para ello, invitamos a Amaia Gomendio, coordinadora del Máster Universitario en Ingeniería Industrial, para que vaya nombrando a los recién titulados de ese máster. Etorri mesedez, Amaia. Kaixo arratzalde guztioi, zorionak, ikasle eta batez ere guraso senide eta bestelakoak, eta Joan Bitez azaltzen, Jon Agirre Zabala Antza, Iker Aizpuru Aloaizola, Beñat Alberdi Orbegozo, Oier Aldabe Erdozain,
Josu Alegria Beitia, Mikel Aranburu Garmendia, Olatz Arregi Moral, Mikel Astigarraga Salas, Aitor Ayerdi Gómez, Iñaki Berazategi Garmendia, Javier Castaño García, Xaber Etxebarria Cámara, Oian Etxebarria Redondo, Alaitz Egañas Kargorta, Marke Leguren Durana, Olatz Gabilondo Zenitagoia, Erlantz Garmendia Zubeldia, Lander Gartzia Arana, Alex Goya Bidaurreta, Jon Ibarzabal Lasa, Oier Ibarzabal Otaegi, Nora Insausti Altuna, Iñaki Jauregi Kampa, Beñat Leturiaga Zabaleta, Aintza Lizarazu Suárez, Saioa López Amado, Aritz Markínez Barandiaran, Jon Mendizabal Gorostizu Orkaiztegi, Iñaki Mujika Intxausti, Daniel Oriozola Iturrioz, Unai Olaskoaga Galdós, Josu Remírez Muñoz, Gerai Saenz Iza de la Fuente, Markel Zukia Zubiria, Beñatu Artemendia Telleria, Ainhoa Guartetxe Ondarta eta Mikel Urriza Luis. Gaurri baino lehen, igozeatu. Eskerrik asko denoi. Bigarren txanda, robotika eta kontrol sistemen masterra eta produktu eta zerbitzuen diseinu estrategikoaren masterretako titulatuena izango da. Que se acerquen al escenario, por favor, Eki Michelena, coordinador del máster en robótica y sistemas de control, y Amaia Beitia, profesora del máster de diseño estratégico de productos y servicios. Ellos nombrarán a los y las tituladas de estas especialidades. Torri mesedez. Arratsaldeon eta zorionak gaur graduatzen zaten denei. Igo daitezela Telmo Altzibar Mantzisidor, Imetz Bergaretxe Zabala, Luis Txuntxurreta Intxausti, Uxue Garzia Ugarte, Josu Gaztelu Gaiastegi, Unai Jauregi Bueno, Iker Kortazar Astigarraga, Unai Lizartza Alberdi, Asier Mandiola Rizabalaga, Iker Manrique García de Mardones, Unai Mintegi del Olmo, Alberto Francisco Mosquera Sarmiento, Chomi Najera Villar, Mikel Ormazábal Santa Cruz, Borja Palacios Paniagua, Mohamed Zain Razak, Aitor Rey Ortega, Javier Romera Aguilera eta Ibai Zufiria Ropero. Zorionak. Zorionak titulatu guztiei eta berezeki produktu eta diseinu estrategikoko masterreko titulatuei. Igo daitezela Gropa Nagashiro Juliana, Mallol Puchol Carolina. Sorionak. A continuación, invitamos a dos estudiantes del máster en Energía y Electrónica de Potencia que han convertido los retos del máster en oportunidades para crecer. Etorri mesedes, Itxaso Irata Hierbe eta Lucas Estrada Andrade.
Arratsaldeon guztioi, Lukas eta Itxaso gara, eta energia eta potentzia elektronikako masteraren izenean gatoz. Zoriona gaur graduatzen zareten guztioi, ez da erraza izan, gure aldetik 2 urte izan dira, eta emozioz beteriko 2 urte. Buenas tardes a todos, arratsaldeon. Estamos en un día de celebración, un día en el que, después de años de esfuerzo, algún que otro ya lo dejo para mañana, sacrificio, mucho café, largas noches sin dormir, bastante duro, teniendo en cuenta que el cuerpo no se acaba de acostumbrar a salir de fiesta, a ir a clase al día siguiente, pero por fin podemos decir que hemos llegado hasta aquí. Teknologia izugarrizko abiaduran garatzen ari da. Adimen artifizialaren inpaktua ikusi den bezala, elektronikan eta ingenieritzan orokorrean gauzak oso azkar doaz. Bai materialak, bai metodologia, instrumentazioa, ez dakit ona edo txarra den. Baina aurreko urtean gertatu zen itzalaldian, argi geratu zen energia oso garrantzitsua dela, guztiontzako. Lucas, ¿tú te acuerdas del apagón del año pasado? Estábamos en la universidad haciendo las prácticas, en el laboratorio. Sí, bueno, al principio pensé que había sido culpa mía, que la universidad quedara sin red eléctrica, pero justo estaba probando una placa que había hecho yo, cuando de repente se fue la luz. Y iba a llamar a mi tutor, ya algo preocupado, pues, para ver si la había liado, pero bueno, era la hora de comer, entonces eso se respeta. Decidí bajar a comer, ya que la placa podía esperar. Pero sí que en los pasillos se notaba algo diferente, en el comedor lo mismo, los microondas no funcionaban. No sé, Chaso, si te acuerdas lo que tienes para comer. Lentejas. Aprovechamos para decir que en el edificio 11, donde estudiábamos nosotros, falta una cafetería. Sí, a ver si las siguientes promociones tenéis más suerte. O por lo menos que os suban los pinchos del edificio 10. Bueno, ese día del apagón nos dimos cuenta de lo importante que es la energía en nuestras vidas y el papel que tiene la electrónica de potencia tanto en el sector energético como en el transporte y en toda la industria. Con todo lo que hemos aprendido en el máster, Lucas, podríamos generar nuestra propia energía en casa, con unos paneles, baterías... Sí, al final podremos estar aquí hablando de microchips, motores, convertidores, pero siendo sinceros, tampoco sabemos tanto. Así que, bueno, mejor hablamos de lo que sabemos en nuestro territorio, ¿no? De Pinchopote, San Pancracio, que, por cierto, quiero mandar un saludo a mi tutor de TFM, que igual, mucha gente lo conocerá seguramente por aquí. Y tú, siendo asturiano, en los 2 años que llevas en Arrasate, lo único que te llevas es el pinchopote. Bueno, también se puede decir que en el Euskararen Eguna aprendí mucho, sobre todo que faltando cafetería en el edificio 11, ese día no faltaba sidra en el comedor de los profesores. Yo estaba allí y la verdad que nos echamos unas risas, aunque lo gracioso de verdad era que después de estar ahí había que seguir trabajando. Estoy recordando a algún profesor que se ponía un tarpaté y metía hasta el codo, que por lo que tengo entendido aún sigue buscando el reloj. Bueno. Bueno, llevamos ya mucho rato hablando y ya para terminar nos falta lo importante, los compañeros de clase. Sí, porque aunque ChatGPT ha avanzado mucho, aún no sabe utilizar bien todos los programas y los trabajos de clase pues al final no se pueden hacer solo. Ahora, quitándonos de bromas, estamos muy contentos de haber coincidido con todos vosotros en el máster, de habernos conocido, de habernos compartido todas esas tardes de clase, que se hacen largas, tan largas que hasta te puedes caer de la silla 2 veces. Además de los estudios, lo que realmente nos llevamos son las amistades y todos esos buenos momentos. Esas tardes de clase y de PBL no han sido tan largas estando en buena compañía. Muchas gracias por habernos escuchado y os deseamos un futuro con muchas oportunidades. Que estéis felices en vuestros puestos de trabajo y que os guste lo que hacéis, vuestro trabajo y vuestro día a día. También agradecer a las personas de la universidad, que aunque de todo hay en la viña del Señor, como decía uno de ellos, a nosotros nos ha tocado buena gente. Agradecer también el esfuerzo a nuestras familias, a nuestros amigos y a nosotros mismos. Y que disfrutéis de la electrónica de potencia. Eskerrik asko denoi entzutagatik eta zorionak. Eskerrik asko eta zorionak. Zorionak eta eskerrik asko, bioi. 3. txandan, energia eta potentzia elektronikan masterra eta energia sistema adimenduetan masterretako titulatuena izango da. Que se acerquen al escenario, por favor, Aritz Milikua, coordinador del máster de energía y electrónica de potencia, y Ion del Olmo, coordinador del máster de sistemas inteligentes de energía. Ellos nombrarán a los y las tituladas de estas especialidades.
Bai, arratsalde on danoi, eta lehenik eta behin zorionak gaur graduatzen zaten danoi, eta bereziki energia eta potentzia elektronikako titulatuei. Igo daitezela mesedez, Mandil Atxaria Timalsina, Irene Amantegi Larrea, Mikel Fernández Lafuente, Oiana Gárate Corta, Oyer García Rueda, Kevin David Gaviria Gama, Ander Hueso Aramburu, Jon Ibargoyen Álvarez, Iván Jiménez Iglesias, Iker Marijuán Díez, Ainhoa Mugertza Iguaran, Josu Sarriegi Irazustabarrena, Lucas Estrada Andrade eta Itxaso Iraeta Ierbe. Arratsalde on denoi, zorionak gaur graduatutako guztiei eta igo daitezela mesedez energia sistema adimendunetan masterreko Anartza Gote San Sebastián, Ander Bermeosolo Asla, Sergio Fernández González eta Juan Gibert Mangarelli. Eskerrik asko eta zorionak. Laugarren txanda, enpresa berrikuntza eta proiektu zuzendaritzako masterra eta operazio logistiko eta produktiboen zuzendaritza masterretako titulatuena izango da. Que se acerquen al escenario, por favor, Noemi Zabaleta, coordinadora del máster en Innovación Empresarial y Dirección de Proyectos, y José Alberto Eguren, coordinador del máster en Dirección de Operaciones Logístico-Productivas. Ellos nombrarán a los y las tituladas de estas especialidades. Arratsaldeon, enpresa berrikuntza eta proiektuen zuzendaritza unibertsitate masterrari dagokionez, igo daitezela mesedez, Micaela Aldaraborda Hoyos, Pedro Aristia Manterola, Ane Etxezarreta Lasa, Irati García Aranzadi, Julen Irastorza Artola, Julen Lizarraga Carpintero, Beñat Peralto Esquisabel, Oyer Rodríguez Pérez, Yune Santamaría Bullman, Leire Esther Cornago, Claudia Lucía Torres Gutiérrez, Daion Zeberio Agirre. Zorionak guztioi. Atzaldeon eta zoriona denei, eta operazio logistiko eta produktiboen zuzendaritza masterren partetik, gerturatu daitezela Ibai Auzmendi Blázquez, Neire Azkune Maiz, Juliana María Baloj, Mikel Eras Díaz de Corcuera, Garasi Jauregiarzo Martina, Nerea Jauregiarzo Martina, Cristina Peña Liceaga eta June Villar Lumbreras. Zoriona guztioi. Eskerrik asko. A continuación, cedemos la palabra a dos estudiantes del máster en Tecnologías Biomédicas, porque nadie mejor que ellos para que nos expliquen sus vivencias. Aurrera mesedez, June Vallejo Lacunza eta Iker Letamendia Barandiaran.
Arratsaldeon guztioi, Iker eta June gara. Ingenieritza biomedikoan graduatu ginen eta orain teknologia biomedikoko masterrean graduatzera etorri gara. Gaur, guri tokatu zaigu hitza hartzea, baino lasai, ez dugu hau beste klase bat bihurtuko. Lehenengo hitza euskeraz egin ondoren, quiero empezar agradeciendo a todos esos padres y madres que quizás no entendáis el euskera. Fuimos muchos los niños de 18 años que salimos por primera vez a Arrasate con 18 años, donde salíamos de nuestros pueblos, donde únicamente sentíamos y vivíamos nuestro día a día en euskera. Esos nervios y esa tristeza inicial rápidamente desaparecieron al ver que durante tantos años hemos podido seguir compartiendo instalaciones, pasillos, clases y amistades con vuestros hijos solamente en euskera. Sé que detrás de este gran nivel mostrado por vuestros hijos hay un gran esfuerzo, cariño y sacrificio de vuestra parte hacia esta lengua y esta cultura. Por eso deciros que os tenemos en cuenta y daros las gracias de corazón. Eskerrik asko. Ikasketetara itzuliz, gure hasiera ez zen oso ohikoa izan. Lehenengo mailan COVID-a agertu zen, eta harekin batera online klaseak, maskariak eta ia basamortu ziruditen kanpusak. Etxeratze deifamatua bizi izan genuen. Ostegunetan, taberna batean tokia topatzea eta festan non jarraituko genuen pentsatzea ziren gure helburu nagusiak. Pixkanaka dena bere normaltasunera itzuli zen, eta guk gazte izaten jarraitu genuen. Arrasateko pintxopoteak, jaiak, Gasteiz, Donosti edo Bilborako iesaldiak, zenbat barre, zenbat ahots urratu eta zenbat kafe goizeetan klasean ez lokartzeko. Azkenean, gaztetasuna bete-betean ari ginen bizitzen eta aldi berean ingenieritza bat aurrera ateratzen. Ez ginen makalak gero. A lo largo del camino tampoco faltaron los momentos duros. Llegaron los primeros suspensos, especial mención a física y matemática, donde más de uno cayó por primera vez. Y a esos exámenes tipo test en los que hacíamos auténticos malabares mentales, calcular, arriesgar lo justo y confiar en que los fallos no restaran demasiado. Eta noski, ezin ahaztu ezta ere PBL-ak. Hasieran deno geuden galduta, zer da hau, norena da lan hau, edo zergatik gaude goizeko ordubiak arte PowerPoint bati begira. Azkenean ordea ikasi genuen taldean lan egiten, elkarri laguntzen eta batez ere pazientzia izaten. Bai, pazientzia, zeren egun askotan gehiago hitz egite genuen gure PBL-ko taldekide batekin, gure bikotearekin, baino, pazientzia. Pazientziaz gain, barre asko, estres pixka bat eta batez ere azken uneko mirari desente. Luego vino el cuarto año y con eso el internship, en mi caso casi 10 meses en Bélgica. Allí me solté con idiomas como el inglés, el francés y el castellano. Allí aprendí a vivir solo, a sacarse las castañas del fuego y sobre todo a trabajar con extraños muy lejos de casa. Fue un año para espabilar y sobre todo para echar de menos todo lo que estaba dejando atrás. Disfruté muchísimo de la experiencia, de las cervezas y del chocolate, pero sobre todo entendí que el máster quería hacerlo aquí, etxean Arrasaten, beti bezain ondo induraturik eta etxekoetik gertu. Horrela, elkartu ginen berriz ere masterrean, hemen gelditzea erabaki genuelako. Horrek aukera eman zigun jende berria ezagutzeko, gehiago ikasteko, eta nola ez, ChatGPT gure ikasketa lagun finko bihurtzeko. Egia esan, gaur egun zer egingo genuke bat ChatGPT gabe. Dakiguna da baina, ChatGPT-rekin edo gabe, gaur egungo Iker eta Junek ez dutela zerikusirik duela 7 urte unibertsitatean hasi ziren haiekin. Graduko festa eta parrandetatik, masterra goizean, arratsaldean lanera, eta tartean, gau eta asteburuak azterketak prestatzen pasatzera igaro ginerako. Pixkanaka, konturatu gabe, heldu egin ginerako. Horrela da, bai, June.
Konturatu ginen, masterrak ez zigula soilik ikastea eskatzen. Baita ere, heldutasunez bizitzari aurre egitea ere. Pentsa, azterketa garaian gaupasak egin genituen. Lanean lehenengo aldiz benetako erantzunkizunak hartu eta aurpegia eman genuen. Eta masterretik Madrilera edo Bartzelonara bidaiatu genuenean, maletan festarako erropa sartu beharrean, hitzaldietarako alkandora eta soinekoa sartu genituen. Gogorra izan da masterra, baina merezi izan du. Asko ikasi dugu eta oso harro gaude lortutakoaz. Hala ere, eta seguru nago, gu baino harroago daudenak gaur gure gurasoak dira. Historio honetako benetako heroiak. Beraiek gabe ez ginetekelako hemen egongo. Orduan, hemen gaude, beraiengatik eta egunero prestatzen zizkiguten taper platerka horiengatik. Aita, ama, bihotzez, eskerrik asko. Eta amaitzen joateko, hau guztia bakarrik atera duzuen hoi ere, benetan txalotzekoa. Porque al final, hoy no celebramos solo un título. Hoy cada uno celebra su propia historia y todo lo que hemos compartido para llegar hasta aquí. Eta orain bai, azkenekoz, masterra urte terdi, aurretik beste lau, arratsaldero lana, ikasten zenbat gau, nork bere buruari, zigor lege arau. Gaur hemen egoteak benetan posten nau. Sufritu ez duenak ez daki zer den hau. Sufritu ez duenak ez daki zer den hau. Zorionak eta eskerrik asko. Ponentziaren aurretiko azken txandan, datuen analizia, zibersegurtasuna eta hodei konputazioko masterra, eta teknologia biomedikoko masterretako titulatuena izango da. Que se acerquen al escenario, por favor, Maitane Barrenetxea, coordinadora del Máster Universitario en Tecnologías Biomédicas, y Enaitz Zeleta, coordinador del Máster en Análisis de Datos, Ciberseguridad y Computación en la Nube. Eskerrik asko. Bueno, zorionak denori eta bereziki teknologia biomedikoen masterreko ikaslei, mesedez igo daitezela, Alasne Albala Sánchez, Iñigo Aldaba Zenosiain, Laiene Azkue Amondarain, Mayi Lezeta Moreno, Julen Murgiondo Izagirre, Irene Pérez de Luco Cantabrana, Claudia Zubero Ariznabarreta, Iker Letamendia Barandiaran eta Iune Vallejo Lakuntza. Bueno, atxaldeon, da zorionak gaur hemen bildutako danoi, joan mesedez igotzen McMasterreko ikasliak, Agirre Azpillaga Inigo, Aristu Kortasar Mikel, Arratibel Etxabe Julen, Castillo Ziruela Jon Andoni, Domaika Peiratz Aritz, Ibarguren Zubikarai Andoni, Irastorza Arriola Itziar, Morales Aloria Eiko, Moreno Bera Manes, Zukia Errador Jon Ander, Tarazona Villafane Juan Carlos eta Zurutuza Burgos Jon. Ekitaldiaren egitarauan aurreikusita dagoen bezala, Iker Alberdi Urkiak ponentzia labur bat eskainiko digu. Gure artean dugu Iker Alberdi gaur egun MGPko lehendakari gisa. Bertara iristeko, ibilbide profesional eta pertsonal luzea egin du. Eta bide horren hasiera hemen izan zen, gure ikasle.
Fagor Industrialen, gaur egun onera taldea, hasi zuen bere ibilbide profesionala, eta urte batzuk geroago tailerreko arduradun izatera iritsi zen. Con solo 28 años se fue a Varsovia a trabajar como director general de la misma. Posteriormente regresó a Oñati, donde continuó acumulando una amplia experiencia en diferentes plantas. Gracias a su trayectoria fue nombrado vicepresidente y director general de la División de Construcción de la Corporación Mondragón. Poco después asumió la presidencia de MEGEP. Pero esto y mucho más nos lo contará el propio Iker. Ondoren, Unai Kantabranak musika saio batekin jarraituko du. Unai, Elgetako gazte abeslaria da. Eta azken aldian, bere abesti propioekin ari da musikan bere bidea egiten. Ikusentzunezko komunikazioko ikaslea da humanitate eta hezkuntza zientzietako fakultatean. Eta bere gradu amaierako lana Mondragon Goi Eskola Politeknikoan egiten ari da. Jarraian, bi kanta eskainiko dizkigu. Berri Txarrak taldearen katedral bat eta bera konposatutako Askatasuna abestia. Horretarako, eszenatokian zaudetenoi, zuen parte hartzea eskertu eta buktaketara jaisteko eskatu behar dizuet. Torri Iker, mesedez, besteok jaitsi. Atxaldeon, danoi agintari, irakasle eta unibertsitateko langile, familia eta batez ere zuei, gaur titulo berri bat jasoko duten denoi zorionak, denoi. Gaur egun handie da zuentzat, baina guretzat ere handie da, esfortzu individuala, zuen esfortzue ospatzen dugu, baina aurretik esan duten bezala ere, ziur nago zuen familia eta bikoteek ere badutela meritu galanta. Beraz, zuen bidelagun izan dien hoiei ere, zorionak nire partez. Gaur, begirada bikoitzakin ator zuen gana. Jonek esan duen bezala, alde batetik, unibertsitateko presidente gisa, harrotasun handiz ikuste zaituzet, hemendik ateratzen, baino Mondragoneko lehendakari orde gisa, etorkizuneko langile bezala ikuste zaituzet. Eta niretzat ere, egun berezia da, nik ere esan duen bezala hemen ikasi nun, eta nire zuen leku neonitzen eserita. Urduritasunez beteta, eta hau bukatu nahien da pixkat juergan jun nahien. Gaur, perspektibakin itzeingo dizuet, badakin nik eta hemen ez nula prestakuntza tekniko bat bakarri jaso. Gero niri bilbide profesionalen oso garrantzitsu izan dien giza balioak ere hemen jaso nituen. Unibertsitatean pertsona bezala hazten gea. Taldean lan egiten, entzuten eta lideratzen ere ikasten dugu. Bizitzan, gero horren garrantzitsu izango dien gaiak. Nire kasuan, ikasketak bukatuta bezain pronto, kooperatiba baten hasi nintzen, eta garai hartan globalizazioa puri-purian zeon, kooperatiba gehienak kanpora begira, atzerrian salmenta bila, edota lantegi berriak eta delegazio berriak jartzen. Eta ni kanpora juteko erabakia hartu nun, eta gazte, Varsoviara joan nintzen. Han 300 bat polako eta euskaldun bakar bat. Garai politia izan zan, oso rekuerdo politia dauket, gogorrare bai, lan askokoa, baino asko ikasi nun. Nazioarteko merkatuak esploratu nituen, eta gazte nintzela zuzendaritza funtziotan ere hasi nintzen. Hasieran Europan, gero Asian, eta mundu guztian zehar ere bai. Internazionalizazioak helburu argi bat zeukan. Gure oinarria, hemen genuena, hori indartzea. Esperientzia hark erakutsi zidan mundu globalizatu batean, kanpoko posizionamendua sendotzeak etxean egiten gituela sendoago. Kanpoan lehiatzeak gure industria babesteko eta hazteko ezagutza eta tresnak eman zizkigun. Bigarren mundu gerratik hona,
arauetan oinarritutako mundu batean bizi izan gea. Non nazioarteko erlazioak eta mundu global baten izan ditugun erlazio komertzialak arauetan zeuden oinarrituta. Honek, gure enpresei kanpora ateratzeko eta babestuta lehiatzeko aukera eman zian. Arau hauek, gure begien aurrean desagertzen ari die gaur. Globalizazio irikiaren ordez, protekzionismoa, gerra komertzialak eta bloke geopolitikoen arteko borroka nagusitzen ari da gaur. Adimen artifiziala, herrialdeen subirotasun estrategikoa eta ziurgabetasun globala dira gaur egungo erronkak. Tuit batek gure hornitzaile sarea pikuta bota daike, lehengaien prezioak ere 100 batetik bestera guztiz aldatu daizke, edo guretzako oso garrantzitsu den merkatu baten baldintzak zeharo aldatu daitezke. Egungo egoera politikoan, arauetan oinarrituriko nazioarteko ordenak, indartsuenaren legeari eman dio bidea. Gaur egun, mundu aldakor da konbultso hontan, testu ingurua zeharo aldatu den momentu hontan, Mondragonen sortze balioak abantail eta resilientzia tresna bihurtzen dira. Gurea bezalako tamaina txikiko lurralde batean, non enpresen gehiengoa txiki eta ertaina diren, berriz ere gure lekua bilatu behar dugu. Zentzu honetan, interkooperazioak gaitasunak batzea ahalbideratzen digu. Malgutasunik galdu gabe. Kooperatiben eta orokorren enpresen lankidetza eta kooperazioa inoiz baino garrantzitsuagoa dira. Interkooperazioak aukera ematen du elkarrekin prezioak negoziatu edo lehengai kritikoen hornidura ziurtatzeko. Enpresa txiki batek inoiz bakarrik lortuko ez lituzken baldintzak. Interkooperazioak teknologian edo mundu digitalean elkarrekin irtenbide berritzaileak garatzea ere ahalbideratzen digu. Eta zailtasunen aurrean, finantza arloko laguntza mekanismo desberdinak martxan jartzea ere ahalbideratzen digu. Segurtasun, sare gisa funtzionatuz. Interkooperazioak babesa ematen digu. Ezagutza partekatzeko bidea irekitzen du. Eta arriskuen aurrean indartsuago egiten gaitu. Elkarrekin lan egitea ez da aukera bat. Gure ereduaren muina da. Une nahasi hauetan, azkar egokitzeko eta erabakitzeko gaitasun ere funtsezkoa da. Lanaren jabetza, bazkide langileengan egoteak eta hauek kudeaketan parte hartzeak guztion helburuak lerrokatzen laguntzen digu. Egoerak, birmoldaketa gogorrak edo esfortzuak egitea eskatzen duenean, gure ereduak modu arinagoan eta kohesionatuagoan erabakitzeko aukera ematen digu. Langileak, kooperatibaren jabe izateak, erabakigunea etxean mantentzea bermatzen du. Berrikuntza ere, beti izan da gure ereduaren ardatz. Gure kooperatibek ezin dute kostu merkeetan lehiatu. Gure bidea, balio erantzian, sormenean eta kalitatean oinarritzen da. Gaur adibidez, adimen artifiziala gure enpresetara eramatea erronka garrantzitsua da. Gure prozesuak, egiteko erak eta beste hainbat gauza guztiz aldatuko dizkigu. Baina hori da, etorkizunean errentagarri izateko aukera. Mondragonen kulturan parte hartzea ere funtsezkoa da. Langileen iritzia, kudeak eta gaitasuna eta erabakiak hartzeko ausardia behar ditugu. Enpresek, langile aktiboak, inplikatuak eta enpresaren norabidean zeresana dutena behar ditugu. Baina guzti honek helburu bat izan behar du. Gure kasuan, gizarte erantzunkizuna. Beste edozein enpresatan bezala, gu ere errentagarri izan behar gea. Aberastasuna sortu behar dugu gure eguneroko lanarekin. Baina aberastasun hori nola banatzen dugun, hor dago gure desberdintasuna.
gure herrian, enplegu jasangarria, kalitatezkoa eta etorkizunezkoa sortzea da gure misioa. Hori da gure nortasun ikurra, eta munduko beste batzuetatik bereizten gaituena. Frente a un orden mundial convulso que ha sustituido las reglas globales por la ley del más fuerte, afectando directamente a las empresas vascas, los valores de Mondragón surgen como herramientas clave de resiliencia. La intercooperación permite a las empresas ganar escala, coinvertir en diferentes tecnologías y activar redes de seguridad financiera sin perder arraigo ni flexibilidad. Asimismo, la propiedad en manos de los trabajadores alinea los objetivos comunes para tomar decisiones rápidas y cohesionadas en momentos de máxima incertidumbre. Finalmente, el enfoque del valor añadido mediante la innovación y la participación activa sitúa a la persona en el centro del modelo económico. De este modo, la rentabilidad se transforma en responsabilidad social, garantizando la generación de empleo sostenible y de calidad arraigado a nuestro territorio. Bihartik aurrera, lan merkatu honen parte izango zarete zuek ere, eta badakizue ez direla garai erresak. Nire esperientziatik, esan nahi dizuet, gaur jaso duzuen diploma hori ez dela bide baten amaiera, ikaskuntza bide baten hasiera baino ez da. Mundu aldakor honek, ikasteko jakinmina bizirik mantentzea eskatzen digu. Inoiz ez galdu, galdetzeko gogoa, bide berriak esploratzeko ausardia, eta huts egin eta berriro altxatzeko indarra. Inoiz ez utzi ikasteari. Eta bide horretan, mundu profesional horretara jauzi egiteko unean, gonbidapen bat luzatzen dizuet. Zatozte gurekin. Kooperatibetan ez erate zenbaki huts bat izango. Mondragonen zuen garapen profesionalerako zein pertsonalerako espazio eta aukerak izango dituzue. Zuen sormena, zuen akatsak, zuen arrakasta eta zuen giza balioak behar ditugu gure enpresak indartzeko. Gogoratu, gaur defenditzen ditugun kooperatiba hauek, eta arlo berrietan, ziberseguridadean, edo adimen artifizialean, edo eta osasun arloan sortzen ari garen eta sortuko ditugun kooperatiba berriak, bihar zuek lideratuko dituzue. Zuenak izango dira. Zuek zerate gure etorkizuna, gure indarra eta gure harrotasuna. Munduak zuen talentu teknikoa behar du, baina batez ere zuen giza balioak behar ditu. Zuek eraikiko duzue etorkizuneko gizartea. Bihotzez, zorionak, eskerrik asko, plazer bat gaur zuekin izatea. Kaixo danoi. Gitarra hasten du, da ikusi kanturi baduen, hor nonbait ezkutua. Behatzak bihurritxu, ean norbait ekastu baduen, akorde min horren bat. Da minen manate, zure falta izan, ez da musa hori. Ikasitakoa, ez ikasten ikasi, ez dutakoa aztu,
eta aurrera egin. Katedral batekin eralik gabe sortu ziren abesti pusketekin. Bertako biratetik sortzen diren euskizpien energiaz berrekin. Ta minen banarte zure falta izan, ez da musa hoeri. Ikasitakoa, ez ikasten ikasi, astutakoa astu, da aurrera egin. Irakurtzea da, bestera jaztea, paperak aitortzen di. Kantatu besterik ez nuen eginda, erantzuten dioni. Neure ahotsa bilatu, beti bestena entzun, loak entzen didanari, ekintzekin erantzun. Lagun arteko uneak lozarazi, maitasuna egin, maite dugunekin. Ta minen banarte zure falta izan, ez da musa hori. Biotzen gatian, barkure idean, edorti baina, beti zutik erori. Gitarra gaztamu, barruan kanturik badue. Eskerrik asko. Bueno, kaixo, Unai Kantabrana naiz, eta, hemen txango nahi zuekin bi kantutan, eta, ja bat kanto dut, oseak gutxi. Baina, eskerrik asko, eta, zorionak danoi, eta, ointxe abestuko dut hori, nire kantu bat, askatasuna ditzen dana. Oindala gutxi irten zen, eta, nahi da denak entzun, plataforma guztixetan da, publi pixkat, eta, hori, eskerrik asko, eta zorionak berriz. Pentsatzen duzu, zer behiratzen ari zara, burua uste hoiek aztu, aurrera jarraitzea da honena, baina ezin ditut burutik kendu. Nire arazo denak da beraz, askatasuna lortzeko, beste leku baten giltza beratzen naiz, ta presoak bezala sentitzea, askatzen saiatu behar gara. Zure begiak begiratuz, abesti hon bat abestuz, da zuri alaztan duz. Puntan azazurura, ez daukat beldurrik,
etxera nahi dut buelta hau bakarrik. Nahi duzuna zaizan, beti errepikatzen didate. Dena oso erresa, beti marrazten dute, baina ezin ditut burutik kendu. Nire arazo denak da beraz, askatasuna lortzeko beste leku baten giltza beratzen naiz, da presoak bezala sentitzea, askatzen saiatu behar gara, zure begiak begiratuz, aztion bat abestuz, da zure hilea lastanduz. Eta noziazu burura, ez daukat beldurrik, etxera nahi dut buelta bakarrik. Askatasuna lortzeko, zure barnean begiratu behar da, besteen enpei hartzen baduzu, barkatu ezinezkoa da. Eskerrik asko da, noi, zorionak berriz. Eskerrik asko, Iker eta Unai. Eta ekitaldiari jarraipena emateko, mesedez, igo zaitezte berriro estenatokira, Nekane, Carlos, Vicente, Xavier, Jose Ignacio, Xavier, Maider eta Dur. Orain, graduko titulatuei dagokizue ekitaldi hontako protagonismoa barkatu. Lehen txandan, industria antolakuntzako ingenieritza graduko titulatuak igoko zarete. Que se acerque al escenario, por favor, Gorka Unzueta, coordinador del grado en Ingeniería Organización Industrial, para que vaya nombrando a los recién titulados. Eskerrik asko, Ione. Zoriona da noi, eta industria antolakuntzako graduko ingenieri berri bereziki. Joan zaitezte igotzen, Estibaliz Alonso Niño, Arrieta Alonso Reina, Aintzina Podaka Kantero, Aritz Aramburu Zurutuza, Ekaitz Aramendi Saez de Nanclares, Naro Aranguren Castañares, Amalu Garizabaleta Rodríguez, Nagore Arribas Andueza, Uxua Erruarrena Gorostidi, Naroa Azku Etxabe, Amaia Corral Margeli, Eider Errazkin Irizar, Jokin Errazu Tolosa, Xavier Etxagibel Gil, Enara Etxetxipia Lardiez, Garikoitz Galdós Valenciaga, Alejandro González Cuero, Iker González Navarro, Aimar Hernández Aranguren, Joseba Imaz Sarasola, Garasi Laskurain Otaegi, Irene Lizegalde Barrena, Ibai Llanos Perea, Ainez Makatzaga Goikotxea, Irati Marful Moya, Iker Martínez de Aguirre Lleregi, Nerea Monge Hermosilla, Nicolás Pascal Fernández, Aitor Pascual, Jonandoni Pérez Larrañaga, Mayalen Pérez Mendizábal, Naya Rodríguez Amundarain, Paula Saez de Santa María, Malen Saiz Ugarte, Mayalen San Pedro Elorza, Markel Toquero Irazábal, Maider Tormes Lerchundi,
Eider Unzalu Namuno, Naro Uranga Izpurua, Jon Uriarte Zilleros, Oier Uribarren Arteaga, Unax Urrutia Zubikarai eta Xabe Urteaga Teieria. Bigarren txandan, industria diseinuko eta produktu ganapenerako ingenietza graduko titulatuak igoko zarete. Que se acerque al escenario, por favor, Amaia Beitia, profesora del grado de Ingeniería en Diseño Industrial y Desarrollo de Producto. Torri, Amaia, mesedez. Igo daitezela, mesedez, industri diseinu eta produktu garapeneko ingenitzako graduatuak, Agirre Galdos Unai, Altzibar Mantzizidor Kaiet, Anderez Rebolledo Pedro, Antia Ortiz de Zarate Iñaki, Areta de Aza Patxi, Arina Saldaña Oian, Ariznabarreta Leal Jone, Armendariz González Jon, Arnaiz Tebar Naia, Arrazola Arenal Nagore, Artetxe Amiano Unax, Azkazibar García Iker, Asteazu Mujika Eider, Azurmendi Villamediana Nora, Bastarrika Mazkiaran Idoia, Beristain Mendiburu Ainger, Castillo Zugazarta Zaion, Txillida Aranguren Markel, Elgarresta Iturriza Uxue, Elkorobarrutia Txintxurreta Iker, Encinas del Cerro June, Erbiti Goienetxe Naroa, Etxarri Aranburu Arene, Etxeberria Zabala Ekain, Etxegaray Ábalos Eider, Fernández Loyola Beñat, Ganchozo Bouen Joselín, García Murillo Victoria, Goikoetxea Aranbarri Aritz, Goikoetxea Ortiz de la Tierro Iñaki, Goirigolzarri García Ane, Gutiérrez Pérez Pablo, Hermosa Morgado Sandra, Irazustabarren Atellería Libe, Manso Ugarte Nerea, Ormazábal Galdos Patxi, Ortega Yerobi Ekain, Paniego Alzelai Xavier, Pérez Orbegozo Markel, Quesada Bayón Pablo, Rivera Zalduendo Aimar, Zagartzazu Ibarluzea Nagore, Sanzberro Cabezas Olaia, Solán Barriuso Ainhoa, Tellado Elisetxea Asier, Unzueta Alaba Ángel, Urroz Eskario Iñigo, Varela Galarraga Kimetz, Jague Biziola Ane, Salva Uarte Bidane eta Zamallo Azarate Peio. Zorionak danoi. Hirugarren txandan, biomedika graduko titulatuak igoko zarete. Por ello, invitamos a Maialen Aguinagalde, coordinadora del grado en Ingeniería Biomédica, para que vaya nombrando a los recién titulados de este grado. Torri mesedez, Maialen. Kaixo, arratsalde on guztioi eta zorionak.
Eta ingenieritza biomedikotik igo daitezela favorez Javier Abasolo Esteban, Aimar Alzueta Larumbe, Iker Amor Rodríguez, Iñigo Antoñana Gonzalo, Izaro Aragunde Iraurgi, Ibai Azpeitia Loiti, Naya Eizagirre Amilibia, Jonander Fernández de Corres López de Vicuña, Ivón Galiano Crespo, Elisa García de Ulate Pérez, Idoia Garitano Laurova, Mayalen González Pancorbo, Getari Goya Osaba, Joane Legarreta Díaz, Doneka Loinaz Aranguren, Unai Moro Olea, Celia Ocampo Aguado, Markel Ocaranza Mendive, Markel Pastor Manso, Asier Ruiz de Arechavaleta Berganza, Alejandro Vega de la Iglesia Martín, Paula Villarino Barbero, Ane Zabala Mayona, Idoia Zabalo Ríos, Oyer Zazpe Elizondo eta Estibalitz Zozaia Morras. Zorionak danori. Jarraian, etapa hau gertutik bizi izan duten energiako graduko Ander Razas Berazategi eta Ioritz Ziribar Rodríguez ikasleen hitzak entzungo ditugu. Etorri mesedez, Ander eta Ioritz. Bueno, atxaldeon guztioi, lehenik eta behin zorionak denei, ez dakit zenbat urtean atazuen karrera hau, 4, 5 edo 6 urtetan, baina nik uste kriston alegin guztia indezuela ona iristeko, hasi que berriz esango dut, zorionak guztioi eta atxalo bere bat zuengatik. Gu Ioritz eta Ander gea. Eta gaur hemen hitzaiteko ore handia da. Kriston ordu pila sartu ditugu speech hau prestatzen. Baina bueno, gure izenean hitz egingo badu ere, hemen gauden guztion izenean egitea gustatuko litzaiguke. Así que, Ioritz, zure txanda bain. Bueno, atxalde hon denai. Guk ibilbidea hau guain dela urte batzuk hasi genuen, 2008 batean, ez dakit horri biltze ginen, irakaslean aurpegik asmatu nahian, maskariak indazea eta. Baina, bueno, garai hartan ez genekin oso ondo, zerta sartu ginen, zertzetorren hasierako beldurroikin. Baina, bueno, denboakin kontuatu geha unibertsitatea ez dela ikastia bakarrik izan, eta gure konklusioa azkenian 18 urtekin ume batzuk izaten sartu geha, pixkanaka esperientzian bidez eta heldu bihurtu geha, ateatzeko esango dugu. Bidean zehar momentu asko bizitugu, batzuk gorrak, beste batzuk errexagoak, denak bezala, pentsatzen denak nahikoa sufritu deula. Baina, bueno, lan egiten ikasi dugu, nahiz askotan presio pian izan dan, azkeneko ordutan, eta, bueno, batzutan beste tamaino beto ateako zen. Eta batez arazuei aurre egiten ikasi dugu. Ez beti lehenengun ateatzen, PBL-etan asko sufritu deulako, baina, bueno, azkenian lortu dugu denak funtzionatzea, eta bire konklusioa handi bat izan doa. Egia dena ez dela liburu talan artean izan ez dara, tartean gure bizipen asko daude, ese famoso PBL del patinete elektriko, fotofinixia guain dikan aztertzeko dakauna. Baina, bueno, hoik denak ere esan barra dago pixkat bidea ameno guain digutela, eta hoik gure parte eta etorkizun batian guatu ditugun momentu diala. Eta bueno, gaur hemen gaude, baina egia esan etapa hau duela hilabete batzuk itxe genuela.
Ordutik ona bakoitzak bere bidea jorratzen hasi da, batzuk lanean, beste batzuk oraindikan pentsatzen ari dira zein bizitzakin, baina bueno, azken finean danak gure helburu guztik gainditu ditugu, honaino iritsi geha, hasi que hoi da gaur egun balioguna. Bueno, eta noski, aurreko guztik esan duten bezalare bai, garbi dago bidea gu bakarrik ezin du lain. Lehenengo eta behin, asko eskertu nahi deu gure famili, lagun, gurasoa, nahi arreba, dian guztik indako esfortzua, gui aguantatzia, behaiek guri laguntzatik aninduten guztia, azterketa garaitako estresak aguantatu, nire mal genioak pertsonalak bai, nire kasun. Baina, bueno, hoi denare eskertua dago, gaur hemen egotia zuek eakutsitako balio eta zuek eakutsitako balio eta irakaspen guztien emaitza ere bada, eta orduan lehenengo eta behin familia eskertu nahiko nioke. Txalo bero, bat. Bigarrenik, bueno, hemen aurrian zaudete adibide bezala Nuria eta Javi. Irakaslia bai eskertu nahiko genieke, alde batetik. Bakit ez dela beti errexi izan gukin lan aikia, zuekin ez batzutan, baina bueno. Baina bueno, azkeneako garbi ikusi deu denak helburu berdina genula, gaur hemen gaude, dena pozik gaude, eta hoiren ikuste asko eskertzeko lan badala. Eta azkenikan, hortikan iseita dauden batzuk, 16 bat uste gala gaur, bueno, denak ez gaude, baina hemen ez daudenak ebai, bidian eroidianak da gaur etortzia ezin izan dutenak gogoan dazkau, oik egukin daude. Eta, bueno, gu klase bezala askotan konklusioa aiatu geha, izatea ez, betire unibertsitatea bakarrik betiko launatzaz apartatu eta beldurroi aber zeinekin aurkituko naiz, zeinekin zea. Eta, bueno, bakoitza Euskal Herri o behintzat Gipuzkoako punto batetik aiatu ginen, nik uste pina oso nahi deula, eta behin baino gehiotan pentsatu izan deu, reflexioen izan deu, ze suerte euki deun, tokatu gehan klasia tokatzia, eta ze harreman nahi deun gure artean. Eta orduan, azkeneko eskerrak ebai ikaskidea emango nahi. Vamos. Eta hoxe, amaitzeko gaur ospatzeko guna, egindako bidea zarro egoteko guna, eta elkarrekin bizi izan duguna baloratzeko gunia bai. Asi que hoxe, hemendik aurrea bakoitzak bere erronkak izango ditu, baina ziur gaude hemen ikasitakoak eta hemen sortutako harremanak lagunduko digutela bide horietan. Asi que besterik gabe, zorionak denoi eta eskerrik asko, benetan. Eskerrik asko. Laugarren txanda, energia graduko eta ekoteknologia graduko titulatuak igoko zarete. Invitamos a que se acerquen al escenario a Javier Royarzun, coordinador del grado en Ingeniería, y Nuria Herrero, coordinadora del grado en Ecotecnología. Arratsaldeon, energiaren ingenieritza osatzen dugun talde guztiaren partez, zorionak eta besarkada bat guztioi, eta Juan poliki gerturatzen, Iker Almandoz Muñoz, Markel Etxabe Etxeburua, Ibai Etxebeste Rodrigo, Asier Galan Aramburu, Adei Garmendia Garzia, Alatz Gordobil Kortabarria, Jonander Juaristi Larreñaga, Jairo Madina Beitia Luna, Daniel Madrazo Unanue, Ander Martínez Sánchez, Ander Merino Iriarte, Helene Montoya Salinas, Manu Sánchez Alberdi, Aimar Tome Elizondo, eta Ander Razas Berasategi eta Joritz Iribar Rodríguez. Orain, ekoteknologia industrialetako ikasleen txanda da, zorionak. Mesedez igo daitezela, Mikel Aizpurua Jimenez, Fernando Artola Elespe, Inés Barba Sarasúa, Aimar Calle Román, Ibai Lorenzo Berasaluce, Aimar Marcos Dávila, Naroa Moreno Abarrategi, Jon Osma Tejedor, Txomin Perea Zulaika, Asier Pozo Notario eta Elena Rodríguez Arruabarrena.
Eskerrik asko. Bosgarren txandan, mekanikako ingenieritza graduko titulatuak igoko zarete. Que se acerquen al escenario, por favor, Andrea Aguinagalde, profesora del grado en Ingeniería Mecánica, y José Ignacio Vicente, coordinador del grado en Ingeniería Mecánica del campus de Goierri. Torri mesedez. Atxaldeon denoi, zorionak eta igo daitezela lehenengo txanda baten arrasateko ingeniari mekanikoak. Izan adibide. Lier Agirre Gomez, Josua Mundarain Tokero, Naroa Aranbarri Garrido, Uxue Azkue Musika, Lander Badiola Etxeberria, Unai Badiola Gurrutxaga, Josu Berasategi Ormazabal, Mikel Berriotegortua Ruiz da Podaka, Unai Bilbao Zulueta, Daniel Birriongo Sarrotxa, Eros Txinarro Jara, Eneko de Diego Lertxundi, Maite Gaina Igartua, Mikel Elduaien Aztula, Unai Elortza Domínguez, Inger Kiaga Furundarena, Iraitz Josu Erostarbe Gartzia, Andoni Estirado Gaizan, Eritz Etxani Zuzin, Unax Gabirondo Agirre, Jon Goitia López de Luzuriaga, Ana Hernández Igual, Daniel Hierro Jiménez, Libe Yerramendi Janin, Ane Iriarte Ispizua, Aner Kerjeta Ulazia, Josu Legorburu Anitua, Javier Lete Gurrutxaga, Aitor López Cuesta, Joseba Maguregi Urzainki, Leire Maiza Razkin, Daniel Manjón Aranbarri, Mikel Martínez Guridi, Iker Martín Hornero, Asier Moñuz Puente, Ander Olaortua Fernández, Julen Orbea Soler, Iker Hortuondo Zenoz, Ane Otamendi Abril, Iñaki Pablo Siturralde, Alex Pizarro García, Telmo Salaberria Gamboa, Mikel San Martín Beltrán de Guevara, Iñaki Sánchez Santos, Lander Zudupe Valenciaga, Iñaki Ureta Uranga, Josu Urzainki Zabala eta Andoni Villarreal Elgera. Zoriona danoi. Goierriko ikasleen txanda orain, Goierriko kampusetik igotzen hasi ditezela mesedez, Agirre Garaikoetxea June, Alustiza Kalbillo Mikel, Ana Bitarte Alzas Carmelo, Aranguren Arandia Eneko, Arin San Miguel Joanes, Arrondo Elizburu Aritz, Begiristain Zubeldia Inaut, Fragua Bretaña Unai, Galarza Roteta Iñaki, Huerta Iglesias Javier, Ibarbia Martínez Unax, Ima Zauzmendi Naroa, Izagirre Agirre Goreti, Iztueta Hernández Mayalen, Mendizabal Maiz Julen, Muro Antolina Aimar, Ormazabal Urbina Aimar, Otegi Ayerbe Elorri, Pérez Alonso Markel, Pernas Larrañaga Unai, San José González Irati eta Zudupe Alos Ander. Jarraian, informatika graduko Unax Uitzi Sánchez eta Uxue Telleria Goikoetxea titulatuen hitzetan ezagutuko dugu zer izan den urte hauetako beraien bidea eta esperientzia. Etorri mesedez, Unax eta Uxue.
Bueno, atxalde honda nahi, gu nas buitzita hau xeteieria gea. Eta gaur guriteko gazte gure mikrofonoa gertura dute hitze hartzea, zudanan izenen hitzeita guztoko litzaiguke gaur gudanok bagea protagonistak. Lehenik eta behin, zorionak gaur diploma jasoko zuen guztioi, honean ez baita denor heltzen. Zoriona beraz, gaur hemen bazaude, oztopoak oztopo, egindako bide luzeak bere fruituak eman dituelako baita. Bueno, gutako asko honea gazte iritsi ginen, eta oraindik gazte izaten seitze dugu, baina biden gauza asko aldaudie, eta gure espezialitateeko ezagutzak jasotzez gain, arazoa askoi aurre indieu eta erronka asko eduki ditugu, baina bitarte guztin ikusi dugu aurre indikela eta hasieratik berriz hasi daikela, eta argi gauza egutana ez dela lehenengo eta guk nahi bezala teatzen, baina amore eman gabe, gune deuna lortu daikeula ikusi dugu baita. Dena den, agian garrantzitsuena ez da izan ikasi duguna, baizik eta norekin ikasi dugun. Bide hau partekatu dugun pertsonok, une honenetan eta gorrenetan ikusi dugu elkar. Bizipen bakoitza, bidean partekatutako laguntza eta ikaskuntza oro gurekin daramagunaren parte dira. Eta agian hori da gurekin benetan daramaguna, ezagutza ez ezik, jarrera eta begira aldaketa, lana eta bizitza ulertzeko modu bat, elkarlanean aritzeko gogoa eta gauzako beto egiteko grina. Gaurtik aurrea bakoitzak bere bide hartuko du, eta berriz izango ditugu zalantzak, erronka berrik eta erabaki hartu beharra izatea. Baina baita eukiko ditugu aukera berri pila bat, eta horiek izango die etorkizunen eraldatzea eta hobetzea ingo gaituztenak. Amaitu baino lehen, esker berezia eman nahi diogu irakasle taldeari eta graduko zuzendariari, Urtzi Markiegiri. Zure konfiantzak, zure arretak eta gure bidelagun izateak bidea erraztu digu. Balioan jarri nahi duguna ez da soilik transmitutako jakintza izan, baizik eta guan sinistu izanak eman digun indarra. Eta baita eskerrik asko Mondragon Unibertsitatei bere metodologiaz gain, laneako jauzio egiten asko lagundu bai digute. Eta amaitzeko eskerrik asko nola ez gurasoei eta familiari, gaur hemen gaude batez ere zuei esker delako, izan ere gauza asko ikasi ditugu unibertsitatean, baina zuen babesa, irakaspenak eta txikitatik transmitutako balioak izan dira ona ekarri gaituztenak. Besterik gabe, egun ona izan dezazuela eta zorte hon etorkizunean. Eskerrik asko. Zigarren txanda honetan, informatika ingenieritza graduko eta ingenieritza elektronikako graduko titulatuak igoko zarete. Invitamos a que se acerquen al escenario a Urtzi Markiegi, coordinador del grado en Ingeniería Informática, y a Patxi Madina, coordinador del grado en Ingeniería Electrónica. Etorri mesedez, Urtzi eta Patxi. Txaldeon, zorionak guztioi, eta etor daitezela mesedez informatika ingenieritzako graduatu berriak, Ander Cruz Gutiérrez, Nagore Eldoaien Sarasua, Gorka Fernández Ganzábal, Julen Gabilondo Izpurua, Eñaut Genua Prieto, Kinyu Yang Pan, Unai Laskurain Lauzirika, Asier López Lorenzo, Xabat Mahortua Agirre, Jon Martín Arana, Aimar Nebreda Martínez, Peru Ramos Cortázar, Telmo Rubio Echave, Gaizka Saez de Samaniego González, Diogo Sousa Fernández, Mikel Tellería Iraeta, Aritz Urdangarín Larraza, Uxue Tellería Goikoetxea eta Unas Uitzi Sánchez. Bueno, zorionak danoi eta igo industria elektronikako graduatuak, Aritz Arizmendi Arrieta Rodríguez, Jon Ayerbe Bonline, Mayi Barrenetxea Azurmendi, Jonas Basilio León, Nicolás Beitia Altube, Telmo Belamendia Sasiain, Markel Berreteaga Gayubo, Eneko Cid Vila, Ibon Elorza Hernández, Unai Goikoetxea Larrañaga, Iker Igartua Kortabarria, Jon Iregi Gamboa, Arkaitz
Lizarrabar Martínez, Asier Merino Altuna, Pedro Ochoa de Retana Aranzábal, Eneko Oribe Santos, Ander Otero Aramburu, Xavier Puy Arrondo, Aitor Sagarna Zabala, Asier Sarriegi Irazusta Barrena eta Aritz Sein Sánchez. Eskerrik asko, denoi. Graduekin amaitzeko, Ingeniaritza Mekatronikako graduko titulatuak igoko zarete. Para ello, solicitamos la colaboración de Iñigo Eraña, coordinador del grado en Ingeniería Mecatrónica, y Jon Elgezábal, coordinador del grado en Ingeniería Mecatrónica del campus del Bilbao. Torre Mesedes. Arratsaldeon eta zorionak danoi. Arrasateko mekatronikako taldeari dagokionez, igo daitezela mesedez, Iker Aldeano Freire, Alex Alzuguren Goia, Aitor Apilanez Díaz de Alda, Egoi Arina Saldaña, Ander Arrasate Iriondo, Leire Egaña Osa, Oyer Eizmendi Hernández, Unax Elizondo Legarda Ereño, Jon Fernández Arza, Urbil Fraile Urtiz Berea, Xavier Gallastegi Esteban, Urko Gandía de la Fuente, Julen Gómez Ibaibarriaga, Aritz Ibabe Echebeste, Andoni Izagirre Goenaga, Edwin Kadar Nagi, Mikel Legarra Intxeusti, Daniel Martínez Cameno, Julen Mondragón Basurto, Alain Montori Aranguren, Ibai Núñez Aguiriano, Iker Ochoa San Juan, Mikel Olaso Sopelana, Asier Olazábal Urbieta, Enaitz Osa Etxaniz, Xabat Otxandiano Jausoro, Xuban Peñagaricano Aizpurua, Jokin Piñero Flores, Eneko Uranga Gorrotxategi, Eider Urrutxi Argote, Álvaro Valdeiras Terán, Iker Villaluenga Díez eta Ibai Zubiaurre Ramírez. Zorionak guztioi, Bilboko kampusetik igo mesedez Ane Aburto Rodríguez, Jon Agirre Maiztegi, Ugaitz Arrieta Ugalde, Urko Klaber Patino, Jon Corral López, Ander Corujo Arteche, Unas de Aranguren Moreno, Javier Julián del Lamo Arenas, Ekaitz Domínguez Jaramillo, Jon Erquiaga Estancona, Aitor Estancona Bárcena, Olatxe Txabe Patarrieta, Iker García Mate, Paul Gorostola Barrutia, Iker Gutiérrez Azaola, Oyer Hornillos Rouco, Asier Loro Martínez, Jon Lucas González, Martín Marta Hurtado, Ariot Martínez Jiménez, Aritz Monedero Arce, Enaitz Mikelatz Navas Ezcurra, Julen Omachabarria Landa, Iker Ortega Aldana, Aritza Orue Bilbao, Gorka Peña Sánchez, Íñigo Ramírez Tres, Ibon Ramiro Vaquero, Urtsi Sánchez Madariaga, Iker Saratxaga Rojas, Unai Torices Álava eta Alain Urrestarazu Monasterio. Zorionak.
Eskerrik asko eta zorionak guztioi. Ekitaldia amaitu aurretik, Bixente Atxa jaunak, Mondragon Unibertsitateko errektoreak, hitz batzuk eskainiko dizkigu. Baina horretarako, esteratokian zaudeten guztioi, zuen parte hartzea eskertu eta botaketara jistea eskertuko nizkoa. Eta une hau aprobetxatu nahi dugu, aitortza berezi bat egiteko. Gaurkoa, azken diploma banaketa izango da Bixente Atxaren kasuan. Mondragon Unibertsitateko errektore gisa erretiro hartuko baitu. Baina ezin dugu ahaztu, urte askotan Mondragon Goi Eskola Politeknikoko koordinatzaile orokorra izan dela. Horregatik, gaur, eskerrik beroenak eman nahi dizkizugu, zure lana eta konpromisoa ezinbestekoak izan direlako eskolako proiektu honetan. Jakin, proiektu honetan, gogotsu jarraituko dugula lanean, orain arte hasitako bideari jarraipen emanez, eta etorkizuneko erronke ilusioz aurre eginez. Eskerrik asko, Bixen. Sailburu ordea, ikasleak, gurasoak eta senideak, Mondragon Unibertsitateko langile guztiok, arratzalde on denoi eta mila esker guztioi gaur gurekin egotegatik. Eta mila esker ere bai, Jone, hitz horreatik, baina lasai oraindik lan asko dakote egiteko aurretik. Dako sensazio arraro bat gaur, bai, porque hor neuenian jasarrita pentsadot, beti azkena tokatzezat. Eta etorrizat burura ostiraleko azkenengo klasia, bai? Eta ostiraleko azkenengo klasia beti izaten da zeozer berezia, zentuten duzu ja mugimendua, jenteak atzen da maisak mugiten eta bar, eta ukidu sensazio hori, baina hala ere, naiz eta izan ostirala eta azkena, diploma banaketaren eguna eta momentu hau beti egun eta momentu berezi esaten da, ez? Gradua, masterra edo doktoregoa amaitu duzuela egiaztatzen duen diploma bat jaso duzue gaur, baina hori baino askoz gehiago ospatzen ari gara gaur, ez? Pozik gaude ez bakarrik tituloa jaso duzuelako, pozik gaude gaurko egunak, lehen beste batzuk esan dauen moduan, urte hauetan gainditu dituzuen erronka guztiak islatzen dituelako. Azterketak, PBL-ak, lana eta ikasi egitea, eta baita ere pertsona gisa izan duzuen bilakara. Eta horregatik egun handia da gaurkoa. Eta halako egun handi batean urtero galdera bera egiten diot nere buruari. Zer esan diezaioket nik, hain ondo prestatuta eta bizitza osoa aurretik daukan benaldi bati, zuei ostiralean azkenengo klasean, bai? Eta duela urte batzuk hemen izan nintzen lehen aldiz, graduazio ekitalde batean, oin dela urte asko, nire hitzaldearekin eta nire aholkuarekin ere bai, esen auditorio hau, berdina, ikasleak ere bai beste batzu zian, eta egia esan bere momentuan pentsatu nuen, ja prestatu dut hitzaldia eta hemendik aurrera hitzaldi berdina. Baina konturatu naiz denborarekin ikasi dut, talde bakoitza eta urte bakoitza desberdina diala, zuek guztiok hor jasarrita zaudetenok bakarrak zaretela, eta zuen asmoak eta beharrak ezberdinak izaten diala. Gainera denborarekin ikasi dut oso zaila dela, balioa emango dizuen zerbait esatea, eta are zailagoa gero zuek gogoratuko duzuen zerbait esatea. Eta hori konprobatuta dakot. Urtetan ikasle horiekin topo egiterakoan, esaten diet, ziurrenik beraien graduazioan egon nintzela, eta agian nik eman niela tituloa. Egia da, graduazioko edo posgraduazioko momentu batzuk gogoraten dituztela, baina ia inor ez nau ni gogoratzen, eta esan nuena are gutxiago. Orduan, lasaiago hartzen dut momentu honetan. Eta beraz hori aitortuta, eta hitzaldi hau gogoangarria egitea lortu ezin badut, gutxienez laburra izaten saiatuko naiz. Baina hala ere, aholku bat ematen saiatuko naiz. Eta ea lortzen dudan gero zuek akordatzea behintzet urrengo astean edo urrengo astetan. Ikasketak amaitu duzue.
Eta ziurrazki, behin baino gehiagotan egin duzue zuen buruari galdera hau. Eta orain zer? Nik ez dakit orain zer, hori zuek jakingo duzue. Baina erantzuten laguntzeko Japonian sortutako mendeetako kontzeptu bat partekatu nahi dut zuekin. Ikigai. Eta ez harakiri, ikigai. Agian harakiri horrekin akordatuko zarete gehiago. Akordatu harakiri edo zeo zer anterakoa esan hemen Bixentek, bai? Eta igual samurrago akordatu zarete. Eta bere itzulpena modu simplean esan da bizitzaren arrazoia edota goizero jaikiteko arrazoia, esan nahi du. La filosofía del Ikigai se basa en intentar equilibrar la intersección o el peso de 4 grandes círculos en nuestra vida. El primer círculo representa aquello que nos apasiona, que nos gusta, aquello que cuando lo hacemos el tiempo vuela, muy importante. El segundo círculo es aquello en lo que sois buenos, vuestro talento, las competencias que habéis trabajado, vuestras habilidades. Cada uno y cada una tenemos habilidades distintas, segundo círculo. Y el tercer círculo es lo que el mundo necesita, vuestra forma de aportar valor y de dejar un impacto positivo en los demás, lo que contribuye a transformar un mundo hacia un mundo mejor, una sociedad mejor. Y el cuarto círculo representa por lo que alguien está dispuesto a pagaros. Ese equilibrio entre los 4 es muy importante, porque si nadie está dispuesto a pagaros por lo que os gusta, pues siendo realistas, la pasión y la vocación no pagan facturas. Esos 4. El Ikigai de todos y todas nosotras se encuentra exactamente en la intersección o en el equilibrio del peso de cada uno de esos círculos en nuestra vida, sabiendo que el desequilibrio forma parte de la vida, sin duda alguna. No vamos a encontrar como el trabajo que más nos gusta el primer día. Si solo hacéis lo que amáis y en lo que sois buenos, tendréis pasión, pero igual os costará llegar a fin de mes. Si por el contrario os conformáis con hacer lo que da dinero, no lo que os gusta, no lo que amáis, pues seguramente tendréis comodidad económica, pero sentiréis un profundo vacío interior. El equilibrio de los 4 círculos, ahí está, el éxito de nuestra vida. Eso sí, encontrar vuestro Ikigai no es una carrera de velocidad que tengáis que resolver esta misma noche. No, dejarlo para otro momento. Es un proceso de ensayo y error, de ir equilibrando poco a poco, y en el camino podréis encontrar el Ikigai. Beraz, gaur diploma eskuetan hartuta, ate horietatik irtetzean, ez kezkatu berehala gailurra edo lan perfektua lortzearekin. Irten kalera, ausartu esperimentatzera, ez izan akatsak egiteko beldurrik, eta bilatu aktiboki zuen elkargune punto hori, zuen ikigaia. Laburbilduz, bizitza oparoa nahi baduzue, landu benetan gustatzen zaizuen horretan trebetasuna, eta bilatu pasioa pizten dizuen bide edo lan hori. Saiatu zuen lanarekin munduan zerbait onurgarria egiten, eta ziurtatu norbait prest dagoela horregatik ordaintzeko. Hori lortzen baduzue, zuen ikigaia orekan egongo da. Eta ziur nago egunero jaikitzeko gogoa eta indarra eukiko duzuela. Aholku hau emanda ikigaia, saiatu ikigaia, ez harakiri, baina aholku hau emanda, gaurko nire hitzehartzea eskerrak eta zorionak emanez amaitu nahi nuke. Lehenik, Mondragon Unibertsitateko irakasle eta langile guztiei, benetan zorionak eta mila esker zuen lan eta ahaleginagatik, eta nik uste dut eurak ere bai merezi dauela txalo bero bat, bai? Bigarrenik, zorionak ikasle guztien zenidei eta bereziki gurasoei. Zuen gurasoentzat gaur ere bai egun oso handia da. Haientzat ez daukagu titulorik,
segurazki eurak eruango daue zuen tituloak gaur, bai, baina zorion beroenak bai daukagu eurentzat, eta zuek jaso duzuen bezala, txalo bero bat, baitare eurentzat. Eta amaitzeko nola ez, azken agurra eta zorionak zuentzat, ikasle guztientzat, gaur zuen eguna da, zorionak bihotzez, eta eskerrik asko Mondragon Unibertsitatea aukerateatik. Ondo pasa gaur eta sorte on orain eta etorkizunean. Mila esker, zuen arretagatik. Thank you.